Beñataren man naiz, arkitekto teknikoa. Eta ni Igor López Duralde, eta, elkarrekin Lua Arkitektoak osatzen dugu. Gu eta beste partei batzuk. Lua Arkitektoak enpresa hau, soziedade hau, gure aitek, gure gurasoek sortu zuten, Mikel Alemanek eta Xabier López Duraldek, eta 40 urte daramatza martxan, eta gehien bat etxegintza eta urbanismora dedikatu izan da. Iruña arkitektura arloan badu berezia da, nolabait, historikoki beti harresien artean moldatu izan delako, orduan beti gertatu izan da lehen aurreko denborako eraikuntzak eraikuntzen gainean eraiki izan dela, eta horregatik nolabait ezin dezakegu esan Iruñan garai bateko arkitektura dagoenik, baizik eta beti joan izan da berritzen, ez? Gero azkenean bota egin zituzten harresik, baina batzuk mantendu eta ere Iruñak duen topografiarengatik mantendu izan da arkitektura berezi hori. Eta gaur egunean bi hiri mota desberdin dezakegu alde batetik erdigunean dagoena eta azken aldian eraiki izan dena duela ez dagoela erdiguneekin lotuta baizik, eta nolabait bi hiri ezberdin dira. Berrian bizi direnak erdigunea joeten dira nolabait beste hiri batetara joango balitz bezala. Egia esan badaude anitz asko, baina horretarako badaude katalogoak eta badago patrimonioko erakundea gordetzen dituenan, mantentzen dituela horiek. Guri gehien interesatzen zaiguna da nolabait herrien kutsua mantentzea, ez eraikuntza zehatz batzuena, baizik eta eraikuntza horiek nola ematen dioten herriari kutsu edo izaera bat. Horregatik gure arkitekturan saiatzen gea gehiago eraikuntzaren proiektua egin baino herriaren proiektura garatzea. Horregatik mantentzen dugu nolabait ezaugarri nagusiak, herriak duen ezaugarri nagusiak, baina saiatzen gea horretan modernitatea sartzen. Esan bezala, lehen aipatu bezala, etxegintzan eta urbanismoan aitzen gara batez ere, eta esan behar dago ematen dugun zerbitzua euskerazkoa dela, eta horrek lotura berezi bat sortzen duela, harreman estuago bat sortzen duela bezeroarekin, eta gainontzen hori da ematen dugun herri askotan aitzen gara aholkulari moduan, bertako arkitekto municipal bezala, eta Igorrek aipatu den bezala, gu kontratatzenen arrazoi nagusietako bat da arkitektura ikusteko edo urbanismoa ikusteko dugun ikuspegiagatik. Hau da, herriari edo herri garapen mota edo ikusteko manera bat dugulako. Lua duela 40 urte sortu zen, sortzaileek justo bere ikasketak bukatu zituzten Xabi eta Mikel izan ziren, eta nik uste momentu horretan beraiek zuten asmoa izala hori bera, herrietara jun ikusi zer dan hor interesgarria, zer dan herriaren erroan dagoen izaera edo ezaugarri horiek mantenduz gaur eguneko arkitektura edatzea herrietan. Nik esan nukena, hori da, karreratik atera eta horiek zuten ogibide eta bokazio hori zuten, eta gero hortaz gain Igorrek esan duen ikuspegi hori edo ikusmolde hori eraman izatea aurrera lanaren bitartez eta Lua soziedadea lau partaidek edo lau bazkidek osatzen dugu,
Igorrek, Beñatek, Odanik, eta gure bi guraso Atxeko, batetik Mikel Aleman eta Xabier López Uralde. Eta gainontzean baditugu beste zenbait kolaboratzaile. Eta horien artean daude Alaitz, Ainara, Edurne eta Gotzon. Bueno, une honetan aurretik, krisia baino lehen denbora asko edo eskaintzen genion edo lan asko genuen etxegintzaren alorrean, gehien bat Nafarroaren iparraldean lan egintzen dugu herri txikietan, eta orain krisiaren ondotik gehiago jorratu behar izan dugu edo sostengua izan dugu urbanismoari dagokionez eta herriei eskaintzen diogun aholkularitzan. Bai, izan badaude pilaka eta arkitekto askok hartu dute horren bidea, espezializazio bat hartzaena badaude egituran, espezializaturik daudenak, konstrukzioan, milaka. Baldin bada igual, azken aldian gehien nabarmendu den espezializazioa energia edo den arlokoa da. Gaur egun badakigu energia kontsumoa murriztu behar dugula, munduak ez duelako gehiagorako ematen, eta azken urteetan asko garatu da hori. Beroa, gehien bat beroa, eraikuntzaren beroa barruan mantentzeko teknika berriak. Bueno, gehien bat esan nuke gure zerbitza jasotzeko, aho izan dela, transmisio hori eta ez dakit ongi egindako lanaren ondori edo horrek izan duela segida bat, Gainontzan gure telefonora dezakezue, 1326-087, eta gainontzan ere badugu webgune bat, luark.com izena duena, eta bestalde, Facebooken ere badugu Luark izeneko pagina bat, non ikus ditzakezuen eguneroko egiten ditugun bai obrak edo holako historia. Ez bada errepikatuko ditut helbideak, webgunea luark.com da, telefona 948-1326-087 eta Facebook horriare Luark topa ezakezuen. Gu egia esan arlo askotan mugitzen gara, ere ez zaigu gehiegi interesatzen zerbait konkretu batean espezializatzea. Argi dago gehien azken aldian eta betidanik hirigintzan lan asko izan dugula eta horrek nolabait jakituria handia eman digu, baina nolabait gu lertzen dugu arkitektoa koordinadore paperean, koordinadore mailan. Azken finean, guri etortzen baldin bazaigu bezero bat eskaka proiektu bat egitea, ez dugu proiektua egiten eta bertan uzten baizik eta saiatzen gara pixka bat bere aholkulari izaten, bere interesa edo babesten. Hori izango litzateke. Gure kasuan, lehen aipatu bezala, urbanismo hori dagokionez, hor egiten dugu lan gehien, etxegintzak beherakada handia izan zuelako gehien bat herri txikietan, Iruñan mantendu egin baita, gutxi gora bera, eta hor gaude, eta gainontzen obra, herrietan egiten diren obra publikoetan ere bada, eta goraka bat bada, orain berri Nafar gobernuak ere diru laguntzak iragarri ditu, eta orduan hemendik aurrera hori da ere izan daitekeen lan potxa. Bai, aldatu egin da lana, lan mota, igual lehen etxebizitza oso bat eskatzen ziguten eta orain berriz existitzen den eraikuntza baten erreberritzea eskatzen dute gehiago, baina horretaz gain ni nabaritu izan dudana da pixka bat jendeak duen jarrera, nolabait krisiak eragindu pertsonengan berehala gauzak egiteko beharra, hau da. Lehen proiektu bat sartu eta igual hilabete batez egoten zen estudioan pentsatzen eta lantzen, orain berehala bauzu bezeroa deika aber prest dagoen
Eta horrek, igual pixkat pena ematen du zen, lehen ematen alzenion edo maitatzen alzenion pixkat gehiago proiektua. Orain dana da azkarragoa. Bueno, etorkizunari begira, egia esan, oinarri hori dugu, ez? Herrietan aholkulari lan hori mantentzea espero dugu. Eta bai, etxegintzaren, akaso, ez dugu lehengo niveldik espero, lehen egiten zen besteko kopuru hori espero. Eta akaso bai, lehen Igorrek aipatu duen puntutik, bai, energiaren aurrezte hortan ematen ari den inflexio puntu horrekin, akaso hor jarri beharko dugula gure lana eta gure jakintza alor hortara, mundu hortara sartzeko. Nabaritu dugu, azken aldian, erakunde publikoekin lan egin izan dugunean, badagoela jarrera bat edo tendentzia bat, gure zerbitzuen merketzera, ez? Denetan pertsonengan eta ere administrazioengan egon da diru murrizketa bat eta hori nolabait denei eragin digu. Orduan, horrek eragin du nolabait guna baitu izan dugu badaudela beste profesional batzuk igual jaisten ari dela zerbitzuen maila, ez? Eta horrek pixkat pena ematen du zen ere etorkizunean izango ditu bere erantzunkizun, osea bere emaitzak. Eta horrek pixkat larritzen gaitu egia esan. Bai, oso interesgarria da hori nola garatzen den hiri bat eta zergaitik, ez? Askotan, gogoratu beharra dago, igual arkitektura bere jatorritik gizakiaren behar bati eman diola erantzuna, ez? Eta hori ere maila handiago batean ere ikus dezakegu, ez? Azken finean, hiri bat handitzen denean behar bati erantzunez egiten du. Hortaz, beti baldintzen, behar horien baldintzen arabera azituko da. Demagun, batean hiri bateko biztanlegoa handitu egiten baldin bada eta biztanlego horren ahalmen ekonomikoa baxua baldin bada, seguruenik jungo ginateke hori. Eraikuntza erraldoi eta itxusien hirira, ez? Baina adibidez beste kasuetan gertatu izan da igual jendeak izan duelako beste egoera bat posible izan dela gauza politagoak egitea. Nora joko duen hiriak edo herriek nora joko duten, nire iritzitan gehiago eraikitzak ez dakite zentzurik baduen. Gaur egunen dagoen etxebizitza gutxekin ez dakit zentzurik baduen. Baina bai egin beharko litzakena dauden etxe horiek eta egokitu. Bai aksesibilidadeari dagokionez, bai bero galerei dagokionez, bai erabilerari dagokionez, kondizioak hobetze hortara hor hobetu beharra ikusten dut, baina ezan beste berriz etxe berriak eraikitzera. Bai, ere zentzu horretan esan behar dago etxe asko badaudela moldatuta lehengo bizi moduari, ez? Lehengo modeloa zen 4-5 pertsonatako familiak. Orain gehien bat baude, familia baldin baude bat edo bi seme alaba dituzte. Orduan, etxe bizitza hutsak egotea zain badaude biztanlegoaren beharrak betetzen ez dituzten etxe bizitzak. Hortaz, zentzu horretan nolabait gizartea eta arkitektura hirigintza danak
hiru arloak batu beharko lirateke horri erantzun bat emateko. Bueno, nolabait gu egiten saiatzen garena da, bezero bat, obra bat egitea datorrenean estudiora, gure lana bera uler dezakeen hizkuntz batean adieraztea, ez? Azken finean, garrantzia handia du berarentzako bere etxea delako, azken finean, ez da erabili garrantzia du, ez? Orduan, basaiatzen gea harik eta argien azaltzen egiten ditugu maketak, marrazkiak, irudimentsiotako, berak nolabait izateko ideia argi bat zer dan erosten ari duena. Bai, bueno, eta ni berriz, pues, esan dugunez, hemen estudio honetan arkitektoak eta ni naiz arkitekto eta arkitekto teknikoa, eta ni gehiago direkzioari dagokionez alor hortan aritzen naiz, eta hor, pues, edo lokailu bat naiz kontratista eta partikularraren arteko lokailu bat naiz, eta, pues, bueno, hor gutxi gora bera, pues, bermatzen ditut gu kontratatu gaituenaren interesak nolabait kontratistak ez ezan abusorik egin. Bai, eta gero hirigintza mailan ere esango nuke ni, aholkularitza asko egiten ditugu udalei, askok gehienek esango nuke euskara lehen hizkuntzatzat duten herrietan daude, eta horrek nolabait herritarrei guk ere euskaraz hitz egitea ematen dio nolabaiteko hurbiltasuna eta igual hori hirigintza beti nolabait gai edo izan ditzake zenbait gatazka eta hori bere hizkuntz propioan izateak laguntzen dira eta. Bueno, aurretik egindako azalpen guztiak kontutan hartuz eta gure zerbitzuak kontratatu nahi balin badituzue edo gure laguntza jaso, bai arkitekturan eta urbanismoan, hementxe gaituzue, Iruñean, Errotxapea auzoan, Rio Arga karrikan, 28 portalean, eta gure telefona 13 26 da, eta webguna berriz luar.com, beraz, nahi duzuenerako hementxe gaude. Agur eta hurrengo arte.